planteatu dituzten luzapena horretarako arrazoiak, tramite administratibo hutsak aitzakiak dira besterik ez. Ez dira benetako arrazoiak. Orain paratu duten mediku txostenaren kontrako edo sinaduraren kontrako aitzaki hori, hori da, aitzaki bat, baina ez da inolaz ere pisuzko arrazoi objektibo bat. Eta bukatzeko, gogoratu, gaur ere konstituzionalak eman behar dituela bere iritziak eta epaiak Parot doktrinarekin lotutako beste presoen egoerari buruz. Eta beste horretan ere eskatu nahi diogu gobernuari eta kasunetan epaitegi konstituzionalari Europako epaitegiek dagoeneko agindu dutena bete dezatela. Horretarako daudelako eta hori eta legeak agintzen diena eta estatu demokratiko batek egin beharko lukeena.